nik orain, haietako ipuintxo bat egingo dizuet kontatu. Eta, ba omen zegoen, amonak belarri handiz entzutakoaren arabera, ba omen zegoen unibertsoan planeta. Lurraren pareko planeta bat. Gauza berdinak zeuden. Gu bezala, eguzkia bat zegoen, ilargia bat zegoen, mendiak bat zeuden, ura bat zegoen, landariak bat zeuden, zugaitzak, animaliak ere bat zeuden, eta alderatuz. Planeta horretan pertsonek begi bakarrak ziren. Hori bai, begi bakar oso eraginkorra zen. Begi bakar horrekin, zeukaten iluntasunean ikusteko gaitasuna. Adieraz edo zer nolako indarra daukazun, horrela gertatzen. Bueno, ez? Orduan, bueno, buruan jarriko ditut. Elegante.